Sensaziorekin aste hauetan eta ja amaitzear nagoenean, egia esan, epe muga hor dago, amaituko da eguna ere jesarrita dago, ekainaren 10, baina egia esan egunero koak, aurre egiterakoan, astu egiten zarela noiz amaitu behar den, helduko da alde egin behar dudan eguna, baina bitartean alkatean naiz, alkatenago eta alkatelanekin azken egunera arte irauten du. Eguneroko lanak hori da duen, ez da astu egiten zaitu non zauden eta noiz arte ere zauden horrelako toki batez. Egia esan normala da baita ere, 4 urte hauek oso aberatsak izan dira, netzat pertsonalki oso aberatsak. 12 urte aurrekoak udaltzean egon arren egia esan behar dut, alkate egotea beste oso bat dela, beste sentsazio batzu dela, beste erantzukizun bat dagoela, eta beste bizipen aparteko batzuk nabaritzen direla. Gustora naiz, oso gustora, gogoarekin lan egin dut, harremanak gure artean oso onak izan dira, amaikon artean, egia esan hori lortu izan dugu guztiok, ze gure gizaki arloa lehen planoa jarri izan dugulako, proiektuak herriarentzat planteatu izan ditugulako, eta alde neurrian sarritan saila izan bada, edo izaten bada ere, izan behar dut, alderdikeriak eta norbekeriak ere, utzi izan ditugula toki baten, eta gure proiektuak izan dutela benetako garrantzia herriarentzat diren proiektu horiek, eta horrek elkartu gaituela, eta benetan ni oso posik, uste dut guztiok dela arlo hortan posik, eta eskintzen duguna da amaikok egin duguna, batzu gehiago, batzu gutxiago, baina amaikon artean posibilitatzen izan duguna gure herriarentzat 4 urte hauetan. Eta arlo horretatik benetan posik.